2014an, 25 urte beteko ditu sakabanaketaren politikak. 1989tik ona sufrimendua, istripuak eta zigorrak besterik ez du ekarri euskal familia ugarirentzat. Errepidean, 16 hildako eta 100 zauritu utzi ditu politika anker horren 25 urteko ibilbideak. Gobernuak tematurik daude bakeari ateak ixten, eta urrats txikienik ere ez dutela egingo esaten digute. Horrezegatik, uste dugu gizarte zibilaren zanda dela. Eta proposamen bat aurkeztu dugu. Datorren urtarrilaren 11an batu ditzagun gure tanta guztiak sakabanaketaren aldeko itsaso zabal batean. Egun horretan, ideologia eta interes partikular oro alde batera utzita, esan dezagun argi eta garbi konponbideak nahi ditugula, eta presoak Euskal Herrira ekartzeko garaia dela. Arestian esan dugunez, egitaragoa goizeko 11etan hasiko da areatzen. 4 erumu egungo dira bertan, musika emanaldiak, txikientzako jarduerak, ogitartekoak eta edariak saltzeko zerbitzua, materiala saltzeko tokia, enkante bat. 5 erditan 2 olatu handi abiatuko dira, bata kasiatik eta bestea udaletxetik, eta handik ordubetera itsasoa osatuko dugu. Ondoren, ekitaldi gehiago izango dira areatzen, gaueko 11ak arte. Beraz, dei egiten dugu, jarduera eta ekitaldi horietaz gozatzera etortzeko Bilbora goizetik hasita. Horrez gain, gogorazi nahi dugu arratsaldeko itsasoa sortzeko nahitaezkoa dela bakoitzak bere tanta eramatea, eta goizean eskuratu dezakegula areatzen.